txiki-txikitetik hasi nintzen animalizek. Animalizek guztau nintzen, da leheneko katuagi, gero konekoagi, da beti animalizek guztau dutzen asko. Euskaldian, Nire aita animaliz inguratuta bizi izan den gizona, bizi den gizona da. Ego horiek graba gutxik dira. Enuen sinisten, nire seme batek, hala, ikusune pelikula ba. Enuen betatzen, nek sinia horren gogorra zanik. Baita jaio zan, gaur depuradora den zulo baten arronamendin. Eta nik konprenditzen dut, bere bizi, umetatikan bizia izan da hori, animali batzuk, untzi batzuk, inventatu beharraz bizi bat, zulo baten bizi den ume baten, soluzio bat, bezala nire ustez. Animalizekin jolastu inbedata, kultura eman bizako lumia. Ez, ume batek telebizioekin bakarrikan bizi behar du, ez du realidade batekin bizi behar umia. Ez du juntau behar ume bat animalizien realidade batekin, animalizia pini behar da, umeekin jolastu. Nik hori indet. Un batek esan zian, zuzendari izaten bai ez behintzat ikasi berkoek bakardadeko bide hortan bizitzen. Indar berezi bat behar du, eta bakardade hortan gusto egotea baino gehiago, kapazidade hori behar du. Pentsatzete horre ere nire aiteren influenzia bada, hola, bereak bere pelikula egin du, bere pelikula montatu du eta bere bizia asmatu du, nola ala, eta hor bizi da. Umia netzko zan da beti sagradua. Nik ume bat ikusten bat neharrez, ia behelekutik ateatzen. Ume salien ez, terriblia. Eta ikusik jado, umiak zema maiten hori, nik umia maiten asko. Zertikan ne mundua da umia. Da animalizia ez da lehenengo da umia. Da gero animalizia. Nire katonia bazaurre txiki bat, umien jolasten du. Zaiazu. Are hau beha guztu ebiltzea. Ume gara guztu ebiltzea behar. Eta dana ihortzitzen da, hori da kulturia. Seguro honek bere espektakulua mendik urte batzuta desagertu egingo da. Errexagoa da zoologiko baten edo kabarzenon animaliak ikustea eta seguru aski kontrolaekin eta denekin errezago izango da. Baina zerbait igual galtzen nahi gara ere, zea hortan. Orduan berak, badauka beste puntu hori, nola esan nuke, sozioagitador kultural esaten zuena ere Oteizari buruz. Badauka, kontrako indar hori egin behar duen. Seguruena nire indarrak beste toki batzutik jungo dira, baina berak eta bere generazioen bizi izan duten jendeak hori konprenditzen duten. Hau du, umie terku hau. Artuzako bilara eta pinizago lat kantatzeko. Zespa, zukitezu ondo plastik. Ezuka, pinizu hau. Zespa. Kantauko izu. Ez diala nela una zurio diala. Mutil baten askatasunaren historia badek, emanzipazioa. Ez aita bakarrik, aita ama inguruak, gu nire ustez bizikea eta euskaldunok gehienak tradizioaren nahiko hurbil. Uste tradizioak askotan simbolikoeki edo hor gelditzen direla kulturaren barne eta uste pixu bat bezala gelditzen dira eta moldaketa ez baldia muitzen da moldatzen kultura baino beste gauza baten, sama baten bihurtzen direla. Pelikula egin nahi zuela. Zer da? Ditxo beti mula eta mula. Hortzen, aixan, lehenen mula handia eta zazpirun bat kiloko mula, hau ikatxarro eta. Zene hori, joaito, ze? Hau, salbo ez bitzatin, ez emi gondi pelikula ingo egin honekin da. Harrilaren pixua, alde batetik pixua izan da, estudiatu eta lehen da bizikola gidoia edo izan zen, hauxe kontatu berdet, Eta gero, klaro, 10 urtean zenbat gauza tokatu zaiten egitea, hori kontatu arte, azkenean oso gorra egiten da, baina aldi berean,
nire ustez arrilla eta gidoi hori ez bazan existitu, seguruena ez nuke eukiko berak ematen zian energia hori, edo esperantza hori, gerora egiteko, ez? Orduan oso garrantzitsua uste dela nire kasu honetan, nire zinemagile bezala, nire bizitzan, ez? Torero batek debutatzen duenean, ondo ertetzen dio, zezen hona tokautzeko, korrio hona batau, hau etxen biadu, lehenengo zezen. Eta nik hona ikusten dut, bi hiru zezen horiek ondo torio ditula, eta on ja, bere etzako tranquilitatearekin lanak askoetiko betu egin gula. Prozeso bat izan da, bai, dudik gabe, publizitatea, eutxi egin, Oteizaren dokumentala, Flixarena, hau, nire ustez, seguridadea irabazten ere jun naiz, ez? Konfiantza hori ez da niretzako bakarrik, baizik eta hainbeste jende konbentzitu behar dezu horrelako proiektu bat bideratzeko. Dan ekipo baza, eta guara importantia. Ez, zemi ez duen pelikuli. Pelikulin da danan artean. Nik danak zoriontzitu da, zemi emezela danak. Prozesuan, lantaldeetan, uste oso harreman onak sortu diala bai eutxin, bai flixan, bai arrillan. Danak atora, danak gorretit, bai hijo que hiciste eta. Menos mal, chico. Cada una vez hartarte. Askotan ematen dite pelikula batea egitea joaten gehala, sartzen gehala olako lantalde handi bat, eta ideala kontatzen nahi gehala, eta kriston gidoia, eta zer hona garen, eta nola mejoratu dezakegun soziedadea, eta horrelakoak. Eta benetan, ez dizuet, barruan bizitzen diren historioak oso kruelak eta oso, ez dakit, txarrak direla, batzutan, ez? Eta ustet importantagoa dela. Benetan, ez dakit, zintzotasun hori, eta hobe behar hori lantalde behan adieraztea. Ze bestela ez dakit zertarako egiten nahi zinean. Zena, etorri zen handikan. Hau, saltak honea. Ara, Eta hori baina ondillo, eme bat, nahi gainetik saltasuna. Eta, deo, satikan, bildurra satikan, ez gai, gatu indira, bildurra. Xiao tonto nina, bai telefonoekin, da orden hori ez di, egun dukutzu ere di. Da, horret esan dizut, hori orden hori eta gizone, gizone bihau tranquil. Orden hori eta horrego katxarro. Esplota hengoa dana. Baiet, jota, bunda, gantzik iukoa. Ez da, buena. Hori gainak gizona trastornatzeko ez. Eta joli dure. Baiet, horret esaten mehitxo da gezuela. Mehitxo hori.